Ni Eneko del Valle Edersundi naiz. Naparbier garagardo artisaua fabrika da. Azken urte honetan bilakatu gara estatuko garagardo fabrikarik handiena. Enpresa hau hasi zen orain dela 5 urte, 4 sozio, hasieran, lehenengo fabrika nahiko txikia geratu zen, eta aldatu izan ginen ona. Fabrika montateko, bereziki nahiko kreditu behar duzu. Lehenengo aldatu zegoten ezin zen gure ideia, ze espero genuen, ze lortu, azken finean balioa bide plana. Eta horren aurrean, asko lagundu gintuzten, azaldu ziguten zen gazte enpresana, eta ze kondizioak zituen, kreditoen arabera, asko gustatu zaizkigun, presatu genuen proiektua, eta hortikan aurrera, laboral kutsara joan ginean, zuden hori, tutore antzeku bat, pixkat, enpresa zelan eraiki, ze baliabide behar genituen bakoitzeko, ze enpresa mota erekin behar genuen. Izapidekin izan genuen nahiko laguntza, ez balin bazea aditua enpresak egiten eta montaten orduan ez dakizu. Eta hori laboral kutsatik, beti baduzu laguntza hori, ideiaren arabera, enpresa mota bat edo beste bat enbarko duzu. Eta gure kasuan, kooperatiba bat egin genuen, guztiak baliabide berdinak izatea. Azkenean justuena da. Hasieran esan ziguten diru laguntza hautatzeko, eta batzu baten bat jaso genituen. Hasten zarenean, bereziki kezkatzen zaitzuna, finantzaketa da, eta horretan, enpresan, nahiko lagundu gintuzten. Gero dituzun kondizioak kreditua eskatzeko, abantaiko berena 4 edo 4,5ko interesa dituela, banku normaletan 5,erdi eta hortik gorakoak izaten diela, eta azken finean nabara egiten da. Hasieratik bukaerara, asko lagundu gaituzte. Behar bada, ezagit, aurrerago izan lehike berriz daien laguntza berriz sumatzea. Azken finean, faltatzen segurtasun hori, berbeiteko motea. Gazte enpresa ondo egiten dago.